Kaixo guztioi. Leitzara etorri gara gaur. Bertan dago museo hau. Museo berezi hau. Peruarri museoa. Eta nire alboan dago museoaren sortzailea. Iñaki Perurena, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Iñaki, Euskal Herriko harri jasotzailerik famatuena zara. Zergatik zabaldu zenuen museo hau? Harri jasotzailea naiz. Harria maite dut eta nahi dut maitasun hori jendeak ezagutzea. Hemen atzean irakurtzen ari naiz. Euskaldunak. Bai, hemen harria erabiltzen dugu Euskal Herria ezagutzeko. Harria eta euskera dira hemengo protagonistak. Bisitari asko etortzen da? Bai, zorionez bai. Ikastetxeetako haurtxoak, familiak, baina adin eta leku ezberdinetakoak. Baita atzerritarrak ere. Eta bisita gidatuak eskaintzen dituzue? Bai, nik egiten ditut gidari lanak. Galdera erantzun, zalantzak argitu. Badakizue orduan, plan bikaina duzue Leitzan. Bisitatu Peruarri museoa. Ni esker, Iñaki. Ez da horregatik gizona. Moztu, oso ondo, bikote. Primerako elkarrizketa? Ta besteri behar duzue? Lehen hartu ditut museoko irudi batzuk, baina ez dakit? Badago zerbait bereziki ikusgarria? Katapulta bat? Zer? Benetan? Torri nerekin. Erne, hemen dagoen harria egan aterako da hiru zenbatuta gero. Bai! Itxaron apur bat, mesedez. Jarri ongi kamara. Behin bakarri jaurtiko dugu, beraz ongi grabatu. Orain bai? Prest? Grabatzen. Ea, zenbatu nerekin. 1, 2 eta 3! Wow, sekulakoa. Hori da hori indarra. Haze irudia, film batean bezala. Eskerrik asko, Iñaki. Hori da, mil esker. Ez horregatik, nahi duzuen arte.